mingaina eman berdi gure bai, Laban nahi eta mingaina bai, bale? Zuna. Hemen, zure gailuak hobeto? Bai, primena, hobeto, bai. Venga, oso ondo. Ontzi pare bat ateako ditut, urakin jarri, eta martxan jarriko gea. Bueno, kontatu, horeretan zaude, ezta? Horeretan, nun zaude zehazki kokatuta? Ba, horetan da zure denda. Alamedan, taberna guztiak, bueno, agian zuk izautzen dituko zure tabernak. Bai, hemen kontatu jendia, hola, nun da hon zehazki. Hor, alamedan gaude, taberna guzti onduan, eta hor gaude. Osa, alde zarrian erdian, ez da? Bai, plaza erdian, denda txukuna da, 220 metro izango ditu. Galanta, ez da? Eta, bueno, hasiera batean liburuak eta zedeak saltzen genituen. Vale. Eta erdia. Eta azkenean, zedea badakizu pixkanaka, joan zen gutxitzen, eta azkenean, kendu behar zen genitun, eta moldatu... Ez da, CD bat ere guain? Bai, baten bat, bai. Ez, oso famatu dena, zetak edo... Vale. Benito Lertxun dikatea du guain berri bat, eta holako gauza punteroak, bai, normalki ez. Normalki ez, vale. Eta ze hori bertan bera gerditu da, zedian eta azkenian Spotify eta bestiakin, eta... Dena. Nola, bai, edo zeinek ja bere MP3an sartzen du historiak eta azkenian... SR, 0. SR, Zero da, 0. Orduan jarri barzea, eguneratu barzea, eske bestela geltzen barzea atzeratua ez doa aurrera. Osea, klienteak esaten dizute, ze uki behar dezuten da, esatik askotan galtzen dizute, eta orduan zuk loren barzea, eta gau, eta bueno. Zerren gatik aldatu zuen, guen musika zedeik ez da, bueno, bat esan dezun bezala badao, ze topatuko deu zure dendan guain? Zerrek harrapatu duru zedien leku hori? Nik uste joku esitzaileak. Joku esitzaileak? Bai, segatik, gaur egun badakizu, bi alaba ditut, eta mobilakin, eta mobilak kendu bat zaizkie, porque eske daukate engantzea bat, guk ere daukago engantzea. Guk pistona, eta behiak gure atzetik datoz. Eta, karo, behiak ikusi egiten dugute gure ikusi. Eta orduan, joku zitzileakin dutena da ondo pasa, eta disfrutatu. Zagartzen da, joku zitzileak nik ulertzet, gurasoak, ez dutela egunero etxian egon aurrakin denbora guztia, baina joko zutile bat ez da bakarrikan zuk aurrakin jolasteko. Beak jolastu dezake eta oso ondo pasa dezake, eta gainea... Eta gainea, ez iten dizu, ez dizu apantai auta guzten, eta... Denbora kalidadezkoa. Garatu iten dugu gure... Denbora kalidadezkoa eta buruakin lana emateko buruai. Ez que bestela, egoten mazea, hola, pantaiakin. Hola, aurra gote madia zute zer ikasten, eta orduan, nik uste arazoa dagola, eta bueno, hor gaude egurra ematen, jendia hasi da pixkatu lertzen pixkanaka. Zer ona, bai, zorionez, bai. Eta ez ikasi eta ez duela ikasten, baizik eta atzea pauso asko iteituzu, zeratikan ez tegu ikasten, baina gainea pazientzia ez dakau gero, eta gauza asko katzea iteigu, ez da? Denak, bata bestiara ematen du. Gero, pista, buruko mina, nekia, zenba gauza tortzen dian horren atutik, ez da? Totalmente, eski hola da. Eta hori gu kontrotu bergazetik, gu ere dago engantzatu askotan hartzen dugu ziten dugu, eta lehen goza mobila hartu, eta netzako ez da... Gure bai jarri dugu ja, normal, etxea iriztelenean, telefonua, baldan, pum, ateatzen zen erabiliko zu. Niko egiten dute, etxe iristen egin, normalki, pum, jartzen demo gabian, eta esan dut. Baina gero izputuan juten egin ikustea batzutan. Bai, batzutan bakarrik. Kauen la amar. Zate, katxiz la amar, Hori da engantzea. Kendun behar du, Eski hori da engantzea, eski hori da brutala. Bai. Osea, no eramaten gaitu, ez da, osea, eta bueno. Baina, bueno, ondo, eta joku ezitzaileak, ze joku topatuko ditugu zure dendan? Urte denetarik, izan ditzakezu, 2 urtetetik aurrea naezuna, osea, 1 urte arte. Monopoli, adibidez, Monopoli eta olako. Monopoli ere, baina gaur egun asko aldatu da, ez da olako joku, gero esplikatuko izu badukat horrekarri dizut ikusteko, eta da adibidez, egiten dizut, daukazu 60 nivel desberdin egiteko, eta pixkanaka joan barzea osatzen, eta azkenean jolasten zaude erronka bada, eta zuri buruak lan egiten den ez orduan superpolita da. Eta erresa da, eta gaina ez da kuborrubi ez dezula bukatuko. Hori logikak eramango dizu bukatzea. Egiten, jende askok ez daki ze joku polita dozten, eta erakuste diotenean, esaten, ostras. Ze gauza ona, ez da? Ze ona. Eta zezan behar nizun, adibidez. Joku hori guztiak, etxe berdinekoa dira, etxen batekin iten dezu lana, oso garrapatzen dituzu leku desberdinetatik? Garrapatzen dituki ezberdinetikan. Bai, asko ere ditugu Dillekoko markakoak, zatik oso ona da, Dilleko marka oso kalidade ona dauka eta presio oso ona, eta iezateko gaur egun, online bidean hori ekidegun, oso etxean jartzen dizugu egun bat bestera, osea, horregatikan oso ondo. Orduan, onlineekin lan asko iten dezu, leku guztita da izte zeate historionekin? Online eskatu, eta etxean jo bialtzen dezu. Horrek gaur egun nolako gauzak bihar dira, ez da? Jendea etxetik ite ditu erosketak, ez da? Bai, asko, hola da, jendeak nahi dutena ja, oain, eta gaur, orduan, hortara
hortara jarrera. Esateko zondo, dendan ere jende asko etortzen da, baina ez kere, imaginatu, jende bat ez etorriko Ordizetik o Bartzelonatik ez etorriko guderan dana, orduan sartzen da weben ikusten du daukana, eta urrengo gunean etxean dauka. Eta beti, oparitxo batzu esatzen ditugu normalki. Pixkat desberdintzeko beste txetatik edo beste salmentalekutatik. Bai, ala da. Eta, adibidez, ze joku oparitzituzu, o ze motatako jokuak bialtzituzu oparitzituzu? Imaginatu, margo batzuk adibidez. Eta retoatean entortzen dira 10 margo, eta holako gauzak, edo popi bat adibidez ere. Edo, depende gauza asko erosten ditut, nik ere klientei oparitzeko. Eta ez ditu esan, 3 liburu egin ditut. Liburua, idazlea zea edo ze liburu mota indituzu? Bai, 3 liburu. Idatzitut Burandi eta erraldoien inguruan. Jope, ona. Ze arradan, festetan, erraldoiak buru handik eta olako historik eta emateure ez galtzen, baina emateo, bai, gure gehiago gustatzen zaizkula Amerikanuan festak gure gauzak dianak baino, ez da? Hola, zer nintzen, hain dela urte batzuk, ez nun inoiz idatzit ezerrez, baina ikusi nun, zer gertatzen zen, aur batzuk bildurra zaukatela Burandi eta erraldoien inguruan. Eta ez dakiz nolatan hola hasi nintzen, zain, josatik ez idazten zer gertatzen den. Eta hola hasi nintzen, eta 3. liburu idatzi dira, eta oin 4. dago. Bueno, eta liburua pentsatzen dut horrek arrituzunak diala, ez da? Bai, hortxe dozte, bai. Ea, kutzi, zein da aurrena nintzen duna? Aurrena, genuna, hau da. Maialen eta Xanti lagun artean. Vale, hartu, eta eakutzi guri, bai. Venga. Eta, ze topatuko deu liburu hortan? Ze topatu, Kriston Marrazionak, mezu hobea, eta... Marrazkilaria ere basea? Marrazkilaria ez, marrazkilaria Julen da. Julen lagun bada, eta gurekin egiten du lana, eta bea oso nada, egiten ditu gauzatzuk, nik ez dut ezkengo 20 urteetan marrazkio egiten, hori pixka jaukin bihar da barruan, ez da? Bai. Eta bueno, hola hasi ginen, eta hor da magu. Lehenbizi ginen Ureta Errenterikoa, gero ginen Donostiakoa, da Bidasoko txarangarekin dantzan, eta guain azkenekoa, hemen Donostiko erraldoiena. Eta zer da, liburua komiki bat bezala, edo zeto batuko dugu barruan? Adibidez. Mira, ze marrazki politak, Edo, tore, Donostia zotzen. Dana, hori, baina ordena hori, eskusina ordena gaiuz. Ze ona. Ze dotore, egun komikiak bezala dira, ez da? Umentzako ipuntxak edo... Aurrentzako, bai, oso infantila da. Eta iesateko oso posik. Zenbat urteko umentzako da? Hasi berrientzako, irakurtzen hasten dianentzako edo zenentzako zuzendua da? Orden harrapatu dut, da 2 urtetik aurrera, eta gero ere 5 urtetatik aurrera ere, esatik hor hasten dira irakurtzen orduan behar dute letrak izatea haundiak eta garbiak, eta orduan horren fokatu nahiz ere. Hasten den irakurtzen, hor ere irakurtzeko behaik. Ze ona, eta hori nundik anatea zaikiri arte hori barrotik antze. Dendan nahi beste mora... Bai, dendan ikusten nun segartzen zen, bakizu segartzen zen, nik biala baditu, eta joaten nintzen buru honditat ikusten nun, Kriston bildurra zaukatela aurrak buru hondiet erraldoi. Eta nola, esan nun, zatikan, ez ez idazten, zein barute gurasoako, ez eramatea hola gurasoa buru honditat, eta benga, jarri hor punte, karo, hor maskuinekin ibiltzen dira, eta azten dira, pin-pan jotzen orduan, bildurra... Hor dira orduan, claro. Eta hola hasi nintzen, eta biren unagon. Ze ona, eneko. Eta, adibidez, batetik bestea, geho azkarra zizinean, horrek bakarrak azta eukizun, zen, venga, bigarrenak inaziko nahiz, bai, arrakasta, bai, saltzen dira, baina zaila da ere jendeari hainbeste iristea. Baina bai, saltzen da, baina eskenean poliki dijoa, ez da, de repente, bum bat ematen dura saltzen dituzula, ez, baten da poliki saltzen, eta jende izketan azten da, bat abestia, eta... Noiz zintzen una aurrenengoan, zenbat denbora dakaia? Honek izango ditu... 6 bat urte hola gutxi dara bera, 6-7 urte. Eta honek urte terdi hola, eta honek atera gabon hauetan. Ona. Ja aurrengoa bidazten aiaiz? Idatzita dago. Eta marrazkilaria hor dabil, topera, Egin esateko, bai, oso posik. Eta badakite bai, gero figuratxo hauek bai, dendan saltzeitu zula, ez da? Erraldoitxuak, eta burua hondik, eta... Gomazko egina dira, eta bilekor simulazioan jolazte dute txian, eta oso posik. Toki guztetako erraldoia ditugu. Bai, Irun, Lasartean, nola da, bestia, Bergarako Felix, nola dia, txikila, hola, honea torrizian. Bai. Eske hua da erraldoia baino, dia, ipotxak bezala, eta
bat felixena esan, eta beste hauen ez etortzen, baina ze politak zian. Zian erraldoiak baina, hola, buru handiakin, eta pertsona normalian jarri, eta oso xelebriak. Buru handiak izango bai, eta beek erregalatu zizkien bi, eta nire ume jolasten du behaiekin. Gaur ere etxera mango dituzu. Bai? Hombre, que naski. Ona. Bai. Zu sinatuta utzi, eta gero hemen, jungo geha txandatzen, da batetan, ume asko hemen etxian, da jungo geha txandaka.